Ikusentzunezko ekintzailetza eta berrikuntza titulua eskaini dugu Lekaroseko kampus enpresarialean. Helburua izan da ikusentzunezko sektoreari eskaintzea erramintak bere negozio eredua birplanteatzeko eta zerotik hasi nahi duen ere ekintzaile horri eskaintzeko gako batzuk jakiteko nola abiatu bere ibilbidea ikusentzunezko sektorean. Egia esan oso esperientzia emankorra izan da alde batetik ezagutu ditugulako ikusentzunezko sektoreak dituen erronkak etorkizunera begira jartzerako orduan, eta beste batetik alderdi enpresarial hori ere ikutu dugu, jakitea egituratu nahi baldin baduzu ikusentzunezko sektorean enpresa moduan etorkizunera begira nola era arrakastatsu baten frente egin errealitate horri. Kurtso honen helburue ikaslea negozio ideia batekin etorriz, negozio ideia hori garatu, konkretatu eta gero ondoren aurrera eramateko baliabide edukitzea izango litzateke. Kurtso hau aukera paregabea izan da alde batetik, hori aldetik aukera izan dugulako esperientzia duten pertsonetaz ikasteko, haien ibilbidea ikusita, eta bestetik ere gure proiektu propioak landu ditugu pertsona hauen esperientziarekin gure lanetan zentratua.